hainbat aldiz, saiatzen naiz euskarazko programak erabiltzen. Jakina, beti aholku ugarria da ba, navegatzaileak euskaraz edukitzea. Firefox egotea euskaraz, ba, benetan eta batez ere irakaskuntzaren esparruan oso interesgarria da. Euskara, gaztelania eta ingelesaren mailan jarri behar dela, eta nork ez dago egunero mobila o nabailua o dozen gramatula hartzen, interneten edukiak irakurri edo idazteko inkluso. Bueno, askoek normalian bueno, euskara sustatzen du interneten, ekitaldi eta aktibitate ezberdinen bidez. Adibidez, jakintza librearen eguna bat da, baina gero ere Wikipedia euskaraz eta bueno, euskararen munduan egiten ari den bueno, aktibitatea, ba hori nolabait erakutsi besteei, ez da. Oso importantea da euskaldunen komunitatean erreminta horiek alik eta gehien jakina edukitzea euskaraz. Garatzen munduan gabiltzanok beti eskertzen dugu ba aplikazioak garatu behar ditugunean Androiderako edo iOS sistemara gilerako edo horrelako lanak egiteko edukitzea zure lan esparrua euskaratuta eta hori izugarria da eta benetan txalotzekoa alde horretatik Azkuek egindako lana. Azkue Fundazioaren helburuetariko bata euskaraz sortuta dauden softwareak gure webgunean bildu eta hauen sorkuntza eta erabilpena sustatzea. Teknologiak aukera handiak ematen dizkigu gaur egun euskararen mezua sarean zabaltzeko ere, eta gure lana ildo horretan oinarritzen da.